Eguzkiaren azpian azten gara, sustraiek elkarlotzen gaituzte. Eskuek bizitza pizten dute, haizea gure ahotsa darama. Gora gara elkarrekin gora, euria haizean eta eguzki artean. Etxea dau betikoa, bihontzak erritmo berean. Ha, ha, ha. Zulatzen digu, egia bat garela, etorkizuna gure baitan hasten da, zurekin eta nirekin batera. Arnaza argia lura, dena hemen hasten da. Eta bihotzak dantzan dau.